Oita maite urte, nire bizitza herria, arrazi musikaren pasaruen. Lehenbizi, ikasle, ikasle gisa. Gero, zuzendari, eta atletera, irakasle. Lan eta ilusio. Hondiko urteak, gogoratzen ditut. Eta beraz ere, bertan ikasitakoak. Musikak irakaskuntza eraman dituen. Eta honek ikerketa. Ikerketa. Hori guztia dela eta gaur ikaskuntza horretarako ezinbestekoa zen diren irakasle, ikasle, guraso, lankide eta nola ez, udalako teknikari eta ordezkari guztiak gogoratu nahi ditut. Horrekin batera, hemen zaudeten guztioi ere, bezarkada eta nire eskerrak botan dintzen zure, erran dintzen zure. Bihotzez, nire eskerrak dintzen. Espero dute disfrutatu izana gaurkoaz eta etorriko dira.